borrokatzeko, aldarrikatzeko eta aurten bereziki elkartzeko eguna berreskuratu dute feministek martxoaren 8an. Milaka emakume atera ziren atzo iluntzean kalera Euskal Herriko hirietan, zein herrietan ere. Zaintza sistema publikoa, enplegu duina, indarkeria pairatu gabe bizitzeko eskubidea eta horiek guztiak lortzeko antolakuntza feministaren beharra aldarrikatu zituzten. Emakumeen eskubideen aldeko aldarriak ikastetxe eta unibertsitateera ere iritsi ziren eta goizean elkarteratze eta mobilizazio ugari egin zituzten. Feministok beti izan gara erreferente bat aldaketa sozialerako. Eta oso pozik gauz, gure ustez, gaur ikusi da aktivismoa berpiztu aldala. Eta bai, zaintzak jarri behar dugu, zaintzak eta bizitza jarri behar dugu erdigunean. Eixo guztioi eguerdion eta ongitorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Martxoak 9 ditu gaur, asteazkena da eta eguneko lerroburu nagusiak dira Errusiako gerrak eta Ukrainako gerraren ondorio ekonomikoak, izan ere duela 2 aste Errusiak Ukrainian hasitako inbazioak ondorioak ekarri ditu gurera ere. Energiaren prezioaren gorakada eragindu besteak beste, argindarrarena, gaz naturalarena eta petrolioarena ere. Euskadi, baina baita ere Europar Batasuna, energia larrialdi egoeran dagoela ohartarazi du Eusko Jaurlaritzak. Eta Gipuzkoara joango gara segituan, bertan baitugu Udane Arbeo lankidea, eguerdion, zein da egoera? Zuk esan bezala gazaren eta energiaren prezioen gorakada kezka nabaria sortu du herritarrengan, enpresengan edota agintariengan. Argindarraren prezioa atzoko egunarekin alderatuz 13% murriztu bada ere, inoizko preziorik garestenetara iritsi da Ukrainako gerra bete-betean dagoelarik, eta gaurko eguneko datuei dagokienez 473 euroko prezioa izango du megabat orduak, eta garestiena arratsaldeko 7etan izango da 605 euro izango baita megabat ordua. Testuinguru honetan Arantxa Tapia ekonomia garapeneko sailburuak ohartarazi du Ukrainako gerra oztopo argia izaten ari dela Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako susperraldi ekonomikoan. Eta Eusko Jaurlaritzak hainbat kezka komun ditu hemengo industriaz eta epe labur eta epe ertainera begira eragin nagusiak lehen gaien eta energiaren prezioaren igoera berri baten eraginez izango direla uste du. Egungo energia larrialdiaren aurrean Jaurlaritzak egokitza jotzen du ezoiko neurriak hartzea Europako eta Euskal Autonomia Erkidegoaren baliabide propio berriak aktibatu ahal izateko eta era horretara eragin hori arintzeko. Emergentzia energetiko berri ez ezagun batean murgilduta gaude, eta badira dagoeneko iragarri digutenak, enpresak iragarri digutenak ezin dutela jarraitu, eta energiaren, elektrizitatearen prezioa horrela mantentzen baldin bada edo goruntze egiten baldin badu, gelditzera joango direnak eta ezin dutenak mantendu beren ekoizpena momentu honetan. Gazaren prezioaren gorakada horren ondorioz argindarraren prezioak ere goia jotzen ari du, eta esan bezala gure poltsikoetan ez ezik, Arantxa Tapiak ohartarazi duenez, zenbait enpresak ere neurriak hartzen hasi dira. Horietako bat ArcelorMittal da, Udane, hola berrian zaudezu, hortxe bertan enpresaren aurrean, zer gehiago dakigu? Zuk esan bezala hementxe ArcelorMittal enpresaren aurrean, eta atzo goizeko 7:00 gauerdira arte jarduna etetea erabaki zuen energia eta elektrizitatearen prezioen gorakada horren ondorioz. Enpresak azaldu du egunero aztertuko duela hurrengo egunean argindarrak zein prezio izango duen eta horren araberakoa izango dela jardunaldi osoz lan egitea edota zenbait ordutan jarduna etetea. Gaurko egunean esaterako lanera itzuli dira, baina esan bezala ez jardun osoz,
eta ArcelorMittalez gain, beste hainbat enpresa ere egoera berdinean aurkitzen dira, eta ekoizpena eteten hasi dira Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Esan bezala, argindarraren prezioak behartuta. Testuinguru honetan Eduardo Zubiaurre Confebaskeko presidenteak azpimarratu du egoera oso larrian gaudela. Benetan maila oso arduragarri batera iristen ari dela, ezta? Atzo entzuten genien hainbat ordezkari industriali, gehien bat elektrointensiboa dira industrialioetako altzairugintzan, fundizioetakoak, jasan ezina zala, pixka sufritzen ari ziran elektrizidade eta gasaren salneurriekin, ezta? Beraz, gehien sufritzen ari diran hoiek punto jasan ezinezko batera iritsi dira, baina eragina oso zabala, bai ekonomian, bai industrietan, baitaren norbanakoetan. Eskerrik asko Udane Arbeo xehetasunengatik. Mila esker. Eta egoera honen aurrean, Bruselak prest agertu da argindarraren prezioa aldi baterako mugatzeko, izan ere gasaren etengabeko garestitzeak argindarraren prezioa igoarazi duen honetan, horri aurre egiteko behin-behineko neurri sorta bat aurkeztu du. Apiriletik aurrera sartuko lirateke indarrean, epe motzeko neurriekin batera gainera, Errusiako gazarekiko menpekotasuna txikitzeko nahia ere plazaratu du Bruselak. Europak kontsumitzen duen gazaren 40% Errusiatik dator gaurkoz, eta Europak 30%ko gaz gutxiago kontsumitu nahi du urtero, eta bide horretatik 2030 urterako bi eren murriztuko luke Errusiako gazarekin duen mendekotasun hori. Eta esan bezala, Ukrainako gerrak eta Errusiari ezarritako zigor diplomatiko eta ekonomikoek gatazka energetikoa eragin dute, eta testuinguru honetan Joe Bidenek iragarri du Errusiako petrolio, gas natural eta ikatza erosteari utziko diola, eta Venezuelarekin harremanak berrezartzeko bide bat irekiko duela. Estatu Batuen kasuan, Errusiatik datorren petrolioa importatzen duen guztiaren 8% ingurukoa da. Ukrainako gerrak utzitako testuinguru ekonomikoari heltzeko eta gakoak jakiteko pantailaren bestaldean dugu Niko Kuenka ekonomialaria, eguerdion. Bai, eguerdion. Esan bezala ez, Errusiari ezarritako izunek nolabaiteko bumeran efektua izan dute, gurera ere ondorioak pairatzen ari gara. Energia larrialdian gaudela, adierazi du Eusko Jaurlaritzak, eta geroz eta gehiago dira argindarraren prezioa mugatzearen aldeko ahotsak. Bruselak aipatu duenez, behin-behineko neurriren bat hartzea nahi du ere. Bai, azken batean, energiaz ari garenean 3 energia mota aipatuko gintuzke, alde batetik petroleoa, gogoratu behar dugu, gitxi gora bera Errusiak, mundu osoan zehar kontsumitzen den petrolioaren 7% gutxi gora bera Errusiako produzioak asetu egiten duela, Errusiari ateak itxita, beste nonbaitetik lortu beharko dira hornidura horiek, geopolitikoaki den aldatzen nahi da, zuek aipatu duzue Venezuela izan daitekeela alternatibatako bat, Iran angian bestea, bai ez nuke esango aldaketa hori azkarra izango denik, beraz momentuz epe laburrean, hurrengo aste hilabetetan tentsioak egongo dira eta prezioa are gehiago igoko dela. Gainera gogoratu behar dugu, petrolioarekin daukagun krisia gerra aurretik datorrela, ez da, aspaldi datorrela. Azken batean esango denuke herrialde ekoizleek daukaten ekoizpen gaitasun horren gailurra dagoen gainetuta dagoela, esan nahi dut, mugatuak dira erreserbak, eta geroz eta garestiagoa da, geroz eta gatzagoa da petrolioa eskuratzea, petrolioa ateratzea eta ekoiztea, errefinatzea, orduan fracking bitartez egiten da, askoz garestiagoa dela, orduan dagoeneko geunden egoera baten aurrean Putinen gerra honek are gehiago areagotu du, ezta, dependentzia hori, menpekotasun hori. Bestetik, gasa da. Lehenek komentatzen manima genuen munduan zegoen dependentzia 7%koa zala petroloaren kasuan, gasaren kasuan, batez ere Europak daukan menpekotasuna asko handiagoa da, Europan gitxigo bera 40%, eta segun ze estatuk menpekotasun handiago ere badaukate, batzuk eguneko menpekotasuna duterako. Eta kasu honetan ere, alternatiba begiratzen dira, kasu honetan hornidura, kanalak, iturriak diversifikatzea. Kontua da, Argelia hitz egiten da, beste iturri batzuetaz hitz egiten da, kontua da azpiegiturarik ez dagoela.
Orduan, alternatiba izango litzateke itsasontziz metaneroz ekartzea eta horrek evidentemente askoz gehiago garezituko luke garraioa eta hortaz prezioa. Eta azkenengoa argindarra hemen egon daiteke rekorrido pixkat, ez da, ibilbide pixkat. Espainiako gobernuak bere esku zituen ia neurri guztiak, ia munizio guztia erabili izan dago, azken batean zergak jaitsita, hortik asko ez dut ikusten ibilbide gehiagorik ez, baina hemen bai Europak egintzen dau, Bruselak egintzen dau zein den argindarraren prezioa esartzeko sistema marginalista bezala ezagutzen dena, hau da, pool hortan sartzen den azken energia iturriak marketzen duela prezio guztia, ezta? Kasu honetan gaza da, ziklo kombinaturako erabiltzen dena, orduan horrek altetzen dau. Aspaldiko eskaria da sistema marginalista hori aldatzea, ez finkatzea poolean sartzen den azkenengo sistemak, azkenengo produkzio sistemak preziosoa eta ematen du agian atea ireki daitekela. Horrez gain, esan beharra dago, beste aukera bat izan daitekela, CO2 isurketen eskubideen prezioa murriztea, horrek ere garaizitzen dolako argindarraren prezioa, baina, karo, hortik joko bagenu, aldaketa klimatikoaren kontrako borrokan atzera pauso bat emango genuk, ez da, beraz ez da erraza. Eta azkenengoa da, atzo Bruselak izan zuen, eta asteburutan ez banabil Europako estatu buruak bilduko dira Bersaiesen, eta hortik beste konponbidea etorri daiteke, baina atzo ja Bruselak, zerutik jauzitako mozkinak bezala ezagutzen diren horiek, hau da, gazaren prezioagatik, askoz merkeagoa diren produzio sistemen prezio esartze hori, noraiteko, mozkin horiek oparitzen dizkienak, horiek mugatzea, horiek moa bajartzea, eta hortik lortzen den diruarekin argindarraren prezioa jaistea. Hortik etorri liteke konponbidea, letra txikia ez dugu ezagutzen, baina aspaldiko aldarrikapen bada, eta hortik etorri liteke, azken batean, duela gutxi ezagutu izan ditugu, Iberdrola eta beste moduko antzeko enpresa elektrikoen mozkinak urtero izate dituzte, mozkin historikoak, inoizko mozkinek handienak izate dituzte urtero, datorren urterako ere alakoak espeditu dituzte, eta hortik etor liteke orain arte atea hori itxita egonda, eta ematen du Bruselak ireki duela, eta ia horrek argindarraren prezioa zerbait merkatu dezakeen. Ikusiko dugu zer bide hartzen duen guzti honek, dena dela argi dago Europar Batasunak alternatiba bilatzen ari dela, ez bakarrik isun ekonomiko bezala hartu dezakeen erabakiaren gatik, baizik eta Errusiak dagoeneko mehatxatu duelako Europara gaz iturri hori ixtearekin, eta ez bakarrik hori, izan ere Putinek ere erabaki du lehen gaien jarioa eteteko aukera egon daitekela, eta testu inguru guzti honetan supermerkatuek ere ezoizko neurriak hartu dituzte, razionamendua, besteak beste ikusten ari gara, ez kilore olioarekin gertatzen ari den hori. Horren atzean zer dago? Azki, hornidura falta da, ala baita ere kontsumitzaileen portaeraren araberakoa da, pandemian paperearekin ikusi genuen bezalaxe. Bildurra libre da, ez da. Ez, horre, kilorearen, ez gaina esan behar dago, Euskarrian abiltzen ditugun bi olio nagusiak ekilorea eta oliba-olioaren prezioak izugarri igo ziren, eskaziak egon zirelako, lehortak egon zirelako, eta 30% egoera izan zuten, eta kasu honetan ekilore olioari etortzen zaio beste koska bat, beste zama zergatik. Ukraina izan delako historikoki Europaren munduko, eta gure kasuan Europaren aletegin nagusia, ez da, hortik etortzen delako. Batez ere hortik importatzen direlako zerealak, besteak beste garia, horiek abeltzaintzan nekazariek oroare abiltzen duten lehen gaia da pentsuak egiteko, beraz, momentu honetan ekilore oliosari gara, baina pentsuak garestitzen baldin badira, nekazari beste koska bat gaientzen bat zaie, zigortzen bat zaie euren produzio kosetan, esnea eta bestelako produktu batzuk haragia eta ere garaistuko dira errenkada hortan, ez da. Ekiloreen kasua da, zuzenean Ukrainatik esportatzen delako gehiena, eta ez da bakarrik kontsumentzaintzako, adibide bat jartzearen, hemen Euskal Herrian kostalde ditugun arrain konserba enpresa horietan, produkzio erdia egitzi gara konserbak olioarekin, baina beste erdia ekilore olioarekin. Momentu honetan, Ukrainiatik handik lehen gaia ekartzeko, ekilorea ekartzeko, sistema nagusia portua zala, bakigu hor gerra hortan Odessa eta horren inguruko hiriak asediopean daudela, ezta? Eta orduan hango azpiegiturak suntsitu dituzte eta ezinezkoa da handik barku bitartez materiak hartzea. Ze bide bai egon daiteke handik lehen gaia ekartzeko trena edo hegazkina, beraz,
kasu honetan gerrak eragin dau beste hornidura katearen eten bat. Eta horrek zaildu dau eta horregatik prezioak horren beste igoko dira. Kontua da, gerra bukatu arte, zerealak eta lehengaiak ekartzeko zenbide gelditzen diren ikusi arte, prezioak altuak izan daitezke. Horrek ekarri dau, kilore olioaren prezioan gorakada, eta gorakada horren aurrean jendea izutu egin da, eta estampida moduko efektua egonda, hartalde efektu hori egonda, eta jendea zono moduan dabil merkatuetan kilorea erosi nahian, baina esandakoa, ez da bakarrik kilorea sukaldean abiltzen dugun tresna, baizik eta industria askotan, eta hor, arrain kontserbena esaterako debido bat izan daiteke, arazo handiak daude. Bai, argi dago ekonomikoki ondorioak ikusten hasi baino ez garela eta etorriko dena adierazi dutenez gogorra izango dela eta beste datu bat ere, euroak pisua galdu duela dolarraren aurrean eta Errusiak irekitako gerraren eraginez, esan daiteke Europar Batasunarentzat gogorragoak izango direla ondorioak estatu batuentzat baino? Dudik ez, eta itzeten dugunean euroak pisua galdu dela bai dolarrekiko eta baita babes aktibotzat jotzen den Suitzako frankoarekiko. Claro, dolarrekiko euroak dirua balorea galtzeak zer suposatzen dau, badauka horrek ere bigarren buelta bat. Petrolio bazetako eta normalan lehengai asko dogozatzen direnez, ja ez da bakarrik lehengaien prezioak igo direla, petrolioarena, gazarena, eta aluminioa, nikela, paladioa, artoa, ekilore olioa, esan ditu. Oie guztiak igo dira, baina gainera, dolarretan negozatzen direnez, euroa depresatzeak suposatzen dau, are garestia gongo dira, beraz inflazioa are gehiago goko dela. Zergatik euroa, azken batean, gerra honek batez ere Europari eragiten diolako. Estatu batuek badaukate petroleo reserba nahikorik, gazan reserba nahikorik daukate, ez dute horren besta pairatzen, menpekotasun nabaria daukana Europa da. Horregatik, bai bursa merkatuetan, eta bursa merkatuak ikusten baldin baditugu askoz gehiago sufritzen ari dira Europako bursak estatu batuetakoa baino, eta baita dibisetan, sufrimendu hori eragin handiagoa egiten dio, sufrimendua nola izateko, edo kaltea, zama handiagoa da, edo zartakoa handiagoa da Europako merkatuetan, eta horren adibide dolarra eta, kasu honetan, euroaren prezioarena. Beraz, esan dakoa, Europa da kasu honetan galtzaile, edo, galtzaile nagusia, evidentemente, Ukrainiako herria da, han gertatzen ari den sarrazia ikusita, baina merkatuei begira, Europak askoz gehiago galtzeko dauka estatu batuek baino. Maniko, Cuenca, eskerrik asko gako guzti hauek emateagatik. Ez horregatik, gero arte, agur. Eta energia krisi betean, bien bitartean eta pandemiaren egoeraren, 2020 egoera horretan, pandemiak berotegi gazen izurketen jaitziera ekarri zuten arren aurreko urtean, 2021 berriro ere handitu zen kutsadura. Nazioarteko Energia Agentziak argitaratutako txostenaren arabera, iaz inoizko CO2 izurketa handienak egin ditu munduak. Energia berriztagarrien sorkuntza ere inoizko handiena izan da, baina ezin izan du konpentsatu erregai fosilen hazkundearen eragina. Eta jarraian gaiz guztiz aldatuko dugu eta AEKak eta ikastolek elkarlanean egindako korrikako unitate didaktikoa izango dugu hizpide ikastetxetarako, baina baita ere euskaltegietarako balio du eta bi eragileen artean sortu duten material hori online ere jorratu daiteke. Xetasun gehiago emango dizkigu Joseba Irazabalek, eguerdion? Eguerdion. Esan bezala, unitate didaktikoa aurkeztu berri duzue. Zertan datza, zer motatako baiolazak edo materiala aurkitu dezakegu bertan? Igual, lehen esango nuken izango zen, zuko esan duzuna. Badagoela eginda, alde batetik ikastetxeko entzat edo 3 urtetik 18 urte bitarteko mentzat, eta beste aldetik edo euskaltegietan dabiltzan ikasle guztientzat. Eta asmoa izan da beti bezalakoa, korrikaren berri ematea, 21. korrikan hasiko gara jalazter, horren berri ematea eta zabaltzea, eta animatzea jendea parte hartzen. Bai korrikan, baita korrikan antolatzen, edo korrika kulturalean, edo korrikari laguntzen, korrika laguntzaile izan da, hori dira helburuak. Eta gainera, Hartzaileak esan ditudanak, hartzaileak esan ditudanak lehen, hori bai ikastetxekoak, baita euskaltegitan dabiltzan ikaslentzat. Hori da, eta hainbat joko edo unitate didaktiko desberdin jorratu daitezke, baita ere euskara mailaren araberakoak, interaktiboak dira jokoetako asko, taldean jokatzekoak, ezta? Pentsatu dugu korrika dela berez oso ekimen bizia. Nik uste hori dela dekon ezaugarririk nagusienetakoa.
eta klaseetan ere bizitasun hori erakutsi behar dela. Jakiteko jendea zer dan korrika, ez dugu ikusten nolako testuak irakurtzen edo nahiko izan daitekenik, baizik eta modu biziago baten aurkeztea. Eta horretarako sortu ditugu jolas batzuk, bata izan da mai joko ohiko bat edo urtetan egin duguna, eta beste bat ikastetxeekin batera sortu duguna izan da online egiteko Kahoot jolas bat, korrikaren historiaren ingurukoa, galderak egiten dira, azkar erantzun behar da, oin modan dauden joko egiteko bat. Eta gainera, unitatean zehar, korrikaren atariko, zuk aipatu bezalaze, baita ere jorratzen da besteak beste korrikaren kantua. Korrikaren kantua beti da jendeak itxaroten duen kontu bat. Gainera, korrikaren kanta aurkezten da egunean edo sortzen dira Euskal Herrian korrika musika aditu pilo bat, jende guztiak iritzi ematen du korrika kantaren inguruan, itxaroten egoten dira, eta beti aprobetxatzen dugu gure unidadeetan sartzeko eta gainera ezagutarazteko eta. Eta gainera, esan bezala ez, aste gutxi dagoeneko, korrika hasteko, 22. edizio horretarako, gogoz egongo zarete, gogoz egongo da mundu guztia, segurazki ez, nolako sentsazioak aurtengorako? Beitu, lehen pentsatzen egon ez galdera horretaz eta korrika bat amaitzen dugun bakoitzean iruditzen zaigu horren bestelako arrakasta izan duenez lan gauzo altu itxi dugula eta ezinezko izango da horrengoa gainditzea. Baina partzen dira 2 urte, 2 urte pasatutak egiten dugu berriro, eta aurten gainera 3 urte izan ditugu tartean, pandemiagatik edo atzeretu behar izan dugu urte betez korrika, orduan indarrak hartzeko denbora handiago izan dugu, eta espero dugu korrika aparte izatea aurtengoa. Bien bitartean eta korrikaldu bitartean korrikaren unitate didaktikoa, korrika.eus webgunean eskuragarri duzuena, eta bertan osorik online lantzeko aukera ere dagoena. Joseba Irazabal, mila esker gurean izateagatik. Mila esker zuei. Eta hain zuzen, asteburu honetan, uinak dokumentala ikusteko aukera izango duzu hemen 11 telebistan, 9 errealitate linguistiko eta emozional biltzen dituen dokumentala da, AEK Korrikak eta baita ere Txakur Gorria kolektiboak ikoitzia. Bade momentu txiki batzuk ez dagoela musikaik eta ez dela inor solasten mikrotik. Eta momentu horietan jende guztien arnasa, olako irri batzuk, solasak, eta hainbertze hanka aldi berean lurran kontra jotzen, hoi da, soinu berezi bat korrikakoa. Niretzat ez dakit aian gurea da korrika. Euskalduna. Arro. Dardara gorri bat izan da. Dardara txiki bat. Hautematea ere kosta egiten den horietakoa. Dardara txiki bat izan da. Kilimek inurritu didat ezkerreko oinpea. Eta Telesforo Monzon, euskal idazle, euskaltzain eta politikari bergarrarra, 41 urte, duela 41 urte zendu zen honetan, kalera irten gara, Monzon eta Ganuza, euskal utopikoen gainean herritarrek duten irudikapenak biltzeko. Telesforo Monzon idazle euskaltzen eta politikari bergararra duela 41 urte zendu zen. Azpimarratzekoak herri honekiko zuen maitasuna, euskarari eta kulturari emaniko lehentasuna, Nafarroaren garrantzia euskal historian edota batasunaren balioa. Monzonek eta Maria Josefa Ganuza emazteak Euskal Herriarengatik egindako lana omentzeko Olaso Dorrea Fundazioak eta Bergarako udalak egin zuten hitzarmenaren emaitzetakoa da Monzon Ganuza Euskal Utopikoi saria. Euskal Herriari bere kultura, hizkuntza, historia eta etorkizunari bizitza osoko lana eskaini dioten bergarar zein bergaraz gendiko herritarrak omentza du helburu sariak. Eta saria erabakitzeko unean kontuan izaten dira Telesforo Monzonen eta Josefa Ganuzaren baloreak. Utopikoa! Egiten diote munduari aurrera arazi! Zuek utopikoak ekarriko duzute Euskadiko askatasuna! Eta nola irudikatzen dituzte herritarrek Monzon eta Ganuza euskal utopikoak? Politikan asko sartuta zegoen eta asko izan Euskal Herriatik eta euskeriatik eta baganatik. Pasien jakintzu pertsona batzu, baina herriendik oso hurbil, beti laguntzeko. Telesforo bera ekintzailea izan zen, desente eukizitzuan bere bizitzan,
baina, bueno, bai Euskaldun peto-petua genia. Eta nik uste dut Euskal Herrixaren alde asko indiakua, asko. Aurtengo saria Jose Luis Elkorok eta Mari Carmen Aiastui jasoko dute. Euskal Herriari bizitza betelan eskaini diotela aitortzeko. Egindako egin dugu, guk egin nuen gure garaian, eta nik uste dut eredu bat utzi dugula jarraitzeko bide hortatik. Bergararrek esan digute asko poztu direla aurtengo saria Elkorok eta Aiastui jasoko dutela jakitean. Gauza saritu dira egiaz, ezta, pertsonak lan egin dutenien herriaren alde, eta normala da, rekonozimentu bat aukitzea, ezta. Ni bereiekin honitzen, bai Jose Luisekin da Mari Carmenekin da merezi da bai, merezi da bai. Eta Jose Luis, alkata bezala, txapo, Arai baten bebai, baina oin azken aldi honetan nik usteot, izan zala, azkenetaikua ipinizotzala benetan arpeixa Euskal Herriko gatazkai odana dalakuai. Jose Luisek alkatia izatea zaparte, bere garaixan ikurrin kontua da, gero antzulan hori gizon, tailarra, industria da asko bultzauza ban, Jose Luis pertsona ondisa lagun daukat eta pertsona ondisa. Eta Mari Carmen bai, karo. Aurtengo Monzon Ganuza saria martxoaren 10ean Bergarako seminarixoan izango den ekitaldian jasoko dute Elkorok eta Aiastuik. Eta Darabilbok euskarazko doako 14 proposamen berri ekarriko ditu. Bihar hasiko da ekimena eta hilabete amaiera arte izango da. Loraldia festivalaren ekimenak ere bertan daude txertatuta. Egitarau zabala aurkeztu du Darabilbo ekimenak martxorako. 2013ko urrian Bilboko Euskaltegi Sareak eta Bilboko Udalak Darabilbo egitasmoak sortu zuten euskararen erabilera sustatzeko. 3. ediziotik hilabetero ekintzak antolatzen dituzte uztailean eta abuztuan izan ezik. Egitasmoa sortu zenetik hainbat tailer eta ekitaldi egon dira, batzuk zenbait auzotan egin dira eta beste batzuk aldiz behin baino ez dira antolatu. Museoak, Bilbo bizikletaz, dantza tailerrak eta dastaketak besteak beste. Martxoan bat barik 2 agenda atera dituzte, lehenengoa, betikoa, 10 ekitaldirekin. Bigarrena berriz Loraldia Festivala. Martxoan egingo dituzten arte, musika, bizitak eta abarrerako sarrera zozketa egingo dute. Zozketan parte hartu nahi dutenek izena eman behar dute darabilbo.eus webgunean. Loraldia izeneko festivalak hala nola musika, literatura saioa, antzerkia eta irakurketa kontzertua biltzen ditu. Bestalde, hilabeteko egitarauan, kakorratz lana, museo bizita gidatua, literatura solasaldia eta familientzako tailerrak izango dute. Ekintzetan parte hartzeko darabilbo.eus webgunearen bitartez eman beharko dute izena herritarrek eta ekintza guztiak doakoak dira 16 urtetik gorako edozein herritarrek parte hartu dezake. Eta gogoratu gaurkoan asteazkenero legez, hitzordua duzuela hemen 11 telebista Nafarreguei saioarekin gaurkoan Altsasu eta Ziordia ezagutuko ditugu gogoratu arratsaldeko 8 eta 4 eta baita ere gaueko 10etan 11 telebistan zuzenean, ala 11.eus webgunean ere aurrerapen batekin utziko zaituztegu eta jarraian gara bueltan eguneko elkarrizketa nagusiarekin gaurkoan gurekin izango dugu Miren Gorrotxategi Elkarrekin Podemos iuko bozeramailea. Orain arte. Kaixo Jasmin, gaur sakanara goaz, Altsasura hain zuzen ere. Altsasu Nafarroa Garaiko mendebaldeko udalerri bat da. Euskal Herriaren erdigunean dagoen Burunda Baiarakoa. Gainera, Ziordin dagoen Amarauna gune autogestionatua ezagutzeko aukera izango dugu. Orduan, azal, ez zara margolaria? Bai. Zentzakigu artista zarela? Artista, zikintzen dituk lientzoak. Erlatiboa da,
irakasle edo ikasleaztea? Bietatik, bai. Klaseak emate ditut eta baita ere klaseak jaso bai. Eta ze estilokoa, Batez ere garaikidea. Gehien gustatzen zerean dantza garaikidea, baina baleta ere asko egiten dugu. Eta, bueno, pixkat okurritzen zaiguna, ez? Momentuan, bai. Eta kulturaz ari garen ez, ezin dut ezkutatu zuzare bertsolaria. Altsasun bertsolaria. Altsasun bertsolaria asko daude edo ez? Altsasun jaiotzen ari dira bertsolariak. Proiektu hori zer da? Hau, Amarauna. Amarauna? Gure autogestionatu bat. Eta nola sortu zen gune hori? Borroka ezazu gurekin batera, gu gerala EH sukarra. Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu eta horretarako gaurkoan gurekin dugun Miren Gorrotxategi, Elkarrekin Podemosuko bozeramailea Legebiltzarrean. Eguerdion eta ongi etorria Legebiltzarra. Ukrainako gerraren ondorioak gurera heldu dira ere, ikusten ari gara nola energiaren prezioak goia jo duela, elektrizitatea, gaza, petrolioa ere. Horixe, lege proposamena egin duzue horren aurrean. Zertan datza? Bai, guk egin dugun lege proposamena guk registratu genduen orain dela hilabete pare bat edola, sartu genduen gaina baita ere aurrekontuen negoziazioan elementu importante bezalako bat esan onartua izan garai hortan, momentu hartan, eta horrekin guk lege proposamen honekin defendatzen duguna edo eskatzen duguna da euskal enpresa publiko bat sortzea energia berriztagarrietan oinarrituta egongo dana. Hori da gure proposamena. Nolabait energiaren eta batez ere argindarraren prezio mugatu ahal izateko, ez? Bai, hemen bi gauza daude, badakigu eta hori askotan esan izan digute, nahizta enpresa publiko bat eduki hori ez da nahikoa gaur egun elektrizitatearen prezioa jaisteko, zen eta prezio hori markatzen da ez bakarrik elektrizitatea produzitzeak kostatzen doanarekin, baizik eta hor merkatu batean sartzen da zinean azkenengo heltzen den eta garestien sortzen da energia iturria horrek markatzen du guztien prezioa. Eta gaur egun badakigu garestiena gaza dela, eta naiz eta elektrizitatea igual argindarra kostatu, esan dezagun, 20 euro, ordaindu behar dira 700 gazak markatzen duelako prezio hori. Eta horri da guk jendeak deitzen diona beneficios caídos del cielo hori askotan guk salatu duguna hori bukatu egin behar dela eta desmarkatu egin behar direla gazaren prezioa eta elektrizitatearen prezioa eta zentzudunago bat egin beharko litzatekela. Askotan esan dugu eta esan lehike orain Ukrainiakoa gertatzen ari dena gazaren arrisku hor dagoela gero eta gorago egiten duela prezioa, badirudi gaur Europar Batasunak erabaki hartu duela eta prest dagoela hor bide horretan jarraitzeko. Beraz, alde horretatik hori importantea da, oso importantea, aspaldi salatu dugun zerbaita, aspaldi eskatu izan dugun gauza bata, hori separatzea, eta horrekin batera, beste elementu oso importantea da guk geuk eukitzea gure energia produzitzeko, birbanatzeko enpresa publiko bat. Horrek ahalbidetzen duelako posibilitate alde batetik energia berriztagarrietan oinarritzeko, horrek ematen digu subiranotasuna eta horrek gainera ematen dio aukera gobernuari, euskal gobernuari kasu honetan, oligopolio elektrikoei aurre egiteko eta prezioen ezarpenean ere politika konkretu bat eukitzeko eta baita ere energia prezio desberdinetan saltzeko enpresei edo egoera zaurgarrienean dauden familiei. Bien bitartean Eusko Jaurlaritzak dagoeneko adierazi du, ez? Susperraldi ekonomikoa pentsatzen zena baino txikiagoa izango dela aurrerantzean, kolokan nolabait egon daitekeela, garai gogorrak datozela, adierazi du lehendakariak ere. Nola ikusten duzu egoera ekonomikoa?
Guk galdera bat luzatu diogu gobernuari, esan dizaigun zer nolako dan aurreikuspen hori datu ofizial guztiekin, guk datu guztiek ez daukagu eta pixka bat azterketa hori egin ahal izateko. Egin ditugu bai elkarrizketak enpresario desberdinekin, Mondragoiko korporazioarekin baita ere, eta bai esaten digute pandemiak bere garaian gogor jozion ekonomiari, produkzioari, eta hori ondo balin bazijoan eta goraka bazijoan baten orain etorri da Ukrainiako krisia eta berriz ikusten ari dela, lehenengo izan zen pandemia gero lehen gaien eskazia eta orain Ukrainiaren gerra. Eta horrek bai mina ematen dio sektore produktiboei, ekonomiari eta bai ikusi behar dugu zertan datzan eta ze neurri hartu daitezken nondik datozen arriskuak eta ze erantzun eman dezaiokegun. Adituek diotenez badirudi luzerako joko duela Ukrainako gerrak, negoziazioak dena den jarraitzen dute aurrera, hirugarrena egin dute aste honetan. Nola ikusten ari zarete gatazkaren bilakaera? Kezkatuta, oso kezkatuta, noski beste modu batera ezin da izan. Nik uste dut indar guztia jarri behar dugula bide diplomatikoetan, gerra zenbait eta armatuagoa edo militarizatuagoa egon, orduan eta arrisku gehiago dago, suntsipena handiago izateko eta heriotzak eta kalte era guztietako kalteak handiagoak izateko, eta gero atzera buelta beti nekezago izaten da. Beraz, zenbait eta lehenago bukatu eta zenbait eta denbora gehianean geldiarazi eskalada belikoa orduan eta hobeto edo zein neurri gero errezago hartuko dalako eta eragingarriagoa izango dalako. Beraz, hortan gu diplomazia bideak alik eta azkenengo muturreraino jorratzen hori da gure nahia. Bien bitartean dagoeneko 2 milioi inguru dira ihes egin duten pertsonak eta Europar Batasunak honen aurrean inoiz hartu gabeko neurri bat aplikatu du, mekanismo bat, errefuxiatuak behin-behinean hartzekoa. Gurera ere helduko dira hainbat eta hainbat, espero da ez 600 errefuxiatu ukrainiar inguru hartzea Euskal Autonomia Erkidegoan. Nola baloratzen ari zara guzti hori? Bari berri hona da. Ukrainetik jendea igesika da, oso gerratik igesika, eta behar dute solidaridadea, behar dute laguntza, eta guk laguntza hori eskaini behar diegu. Bai, egia da, eta hori bai azpimarratu behar da, esan egin behar da. Horrelako lehenengo aldi edala mekanismo hori martxan jartzen dela. Mekanismo hori aurreikusita zegoen lehendik ere, baina ez da inoiz martxan jarri, oraingoan jarri da, ondo jarrita. Eta horrek ere bai, baina eraman behar gaitu irakurketa kritiko batera modu batean badaudelako beste konflikto beliko oso gogor batzuk zeintzuei ezaien erantzun hori bera eman. Tira, nik uste berdintasuna beharko litzatekela beste konflikto batzuekin baita ere, baina oraingo honetan bai etorri da eta orduan ondo etorri eman behar zaio. Orain hemen, ez dakigu oraindik nola gestionatuko den guzti hori, orain hasi berri dalako horren gestioa, eta nik uste dute Euskal Herriak edo Euskaldunok bai erakutsi dugula elkartasun espiritu hori, dana dela ez da bakarrik izan behar, gauza bolondrezko bat ez da, gauza pribatu bat, erakunde publiko eskatu behar zaie protagonismoa eta aurrera pausuak eta bultzaka ematea horri, eta zentrotan gu laguntzeko prest, hitz egiteko prest eta proposamenak eta emateko prest. Nazioartera alde batera utzitako gerera bueltatuta, atzo martxoak 8 izan zen pandemiaren ondoren kaleak hartu zituen oldarraldi feministak. Zenolako balorazio egiten duzu atzokoarena? Atzokoak erakusten du, gainera leku guztietan ni Bilbon egon nintzen atzo, oso jende asko egon zen, baina gero esan diate baita ere, herri desberdinetan ere, herritan jendea egon dana, jende asko egon zala, leku guztietan egon zen jende asko eta asko. Eta horrek erakusten duena da badagoela ondo errotuta mugimendu feminista gizartean. Naiz eta kritika asko, eraso asko jasotzen nahi da, kolokan jartzen ari diren borroka feministak lortutako hainbeste eskubide eta aurrerapen, esan lehike krisian dagoela feminismoaren balorea, baina gero kalean hori ikusteak poza ematen du erakusten digulako, nahiz eta frente gogorrak egon horren kontra badagoela gizartean,
ondo errotuta. Aldarrikapenen artean, noski, beste behin zaintza lanen aitortzaren behar hori, ez? Euskal Herrian, datuek diote, ondasunen herenak sortze dituztela zaintza lanek, eta horiek 90% emakumeak direla egiten dituztenak, ez? Nola aldatu daiteke sistema hau? Guk beti ere bai aldarrikatu izan dugu honetan sistema publiko bat behar dugula. Pixkat hezkuntza bezala, ez da hezkuntza familian etxean bada, gurasoen familien lan bat hartzen dana umekiko, hori baino gauza pribatu bat baino gehiago bada gai publiko bat, danoi interesatzen zaigun gizarte bezala behar hori ondo asetzea. Eta zaintza lana ere ezin da konsideratu gauza pribatu bat besterik ez, horrek badakarkigu gainera horren alde bat ez da normalen emakumezkoek egiten dutela etxeetan lan hori, hor aldarrikatu behar duguna da korresponsabilidadea, baina hori horrela planteatzeak emakumezkoek egiten duten lan pribatu bat bezala planteatzeak ekartzen du baita ere kanpora ateratzen danean eta profesionaldu egiten danean lan prekarioak izaten direla eta gainera izaten direla zerbitzu pribatuak eskaintzen direnak bere gain ez dalako hartzen, botere publikoak ez dutelako bere gain hartzen bete behar kolektibo, eskubide kolektibo bezala. Eta hori da eman behar dugun pauso handia. Konturatzea zaintza lana oso importantea dela, oso garrantzitsua dela, erronka kolektibo bat dela, etxean egiten den neurrian korresponsabilidade behar dela, eta etxetik kanpora irtetzen danean behar duela presentzia publiko importante bat, eta horregatik zaintza sistema publiko bat eratu behar dago. Horraz gain, indarkeria matxistaren aurkako aldarriak ere, atzokoan, beste behin, izan ere ez duetenik indarkeria matxistak, ezkerraldean batez ere, bertako talde feministeko hartarazi duten nolabaiteko gorakada egon dela azken aldian, zerkari du utz egiten? Hemen ekin behar dena da aldaketa kultural sakon bat, eta aldaketa kultural sakon bat egiteko behar dira politika publiko konkretuak eta politika publiko konkretuek dirua eskatzen dute. Orduan behar da planteamendu global, integral bat horrekiko, buru asko jarri, bihotz asko jarri baita ere, eta dirua sartu heziketa orokor lan bat egiten, eta gero badaude gainera lokalizatuta nun sartu behar diren esfortzuak. Adibidez, botere publikoetan txertatuta dauden botere judizialaren barruan, poliziaren barruan, osasungintzan, badaude profesional askok behar dutenak heziketa berezi bat jakin ahal izateko noiz dauden eta noiz ez dauden violentzia matxista baten aurrean. Eta lan horrek oraindik bidea badauka egiteko eta hori da egin beharko litzatekeenetako bat. Ildo beretik duela astebete onartu zen Eusko Legebiltzarrean berdintasunaren legea, zer aldatuko du lege berri honek indarkeria matxistaren aurrean? Lehenengo esan behar da, gure berdintasun legea orain erreformatu duguna izan dela aitzindari bat, estatu mailan eta oso errekonozitua izan da, hori errekonozimendu hori nahiko nioke egin. Baina egia da, aspaldikoa zala, zahartuta zegoela, erronka berri horre egiten ez zitzaiola, eta berritu beharra zeukala. Lege berriak ekartzen du hobetzea. Aurreko legeak aurreikusten ez zituen gauza batzuk aurreikusten dira eta hobetu egiten da, adibidez indarkeria matxistari begiratzen baldin badiogu, hobetu egiten dira nabarmen hainbat mekanismo. Besteak beste, lehen biktima konsideratzeko, violentzia matxista, indarkeria matxistaren biktima konsideratzeko, violentzia, indarkeria hori eman bertzan etxe barruan, harreman afektibo baten barruan. Lege berri honekin ez. Lege berri honek ekartzen duena da indarkeria matxista etxetik kanpo ere eman daitekela errekonozitzea. Eta horrek ontasun orokor bat eta objektibo bat dakar eta oso konkretu bat. Eta da, adibidez, umezurtzei begiratzen baldin badiegu, horiek biktima izango dira, nahiz eta emakumezko biktima zuzena etxean izan ez. Orduan, badakar indarkeri matxistaren kontzeptuaren zabaltze bat eta horrek errealitateari hobeto eustea ekartzen du eta horrek eragin zuzena dauka biktimak diren pertsonengan. Baina ez bakar,
Esan niko nuke bai. Hainbat proposamen bai, eta adibidez SAP bezala ezagutzen den sindrome hori, eta hemen Euskal Herrian badaukagu gainera oso adibide ezagun bat, Irene Kostumeroren kasua da, zinarengatik, konsideratu zen, eta konsideratzen da askotan gainera, hori síndrome de alienación parental, eta esan nahi du batzutan guraso batek, eta kasu honetan izaten da amak, manipulatu egiten dituela umeak beste gurasoaren kontra jartzeko, eta orduan ezaien zuten umeei esaten dutenean guraso batek kalte egiten diela, ezaien zuten, konsideratzen delako manipulatuak daudela, eta orduan alde batetik ez dira babesten ume horiek, eta beste alde batetik gainera guraso printzipioz manipulatzaile izango den horri kustodia zaintza kendu egiten zaio. Eta orduan hor sortzen da babes falta, umeenganako babes falta ikaragarria eta guraso emakumezkoaren kontrako egoera injustu terriblea baita ere. Orduan, sindromeri ez da existitzen, osasun erakundeek esan dute ez dela existitzen, baina egon zen ohitura hori aplikatzeko eta gurean aplikatu egiten da baita ere. Eta esaten dudan bezala, Irene Kostumeroren kasua oso nabarmena da. Legean, eta guk ekarri diogun ekarpena da, lege honetan sindrome hori debekatu. Sindrome hori aplikatzea, erabakiak hartzeko sindrome hori aplikatzea hori debekatu egiten da. Hainbat aurrera pausu beraz ekarriko duena lege honek. Lehen esaten nuen bezala baita gure ekarpena izan da, proiektuak ikusten zuen gutxieneko gastu bat eskaintzea berdintasun politikei, presupuestoaren 1% guk igoin dugu batetik 1,5-era. Oraindik gehiago beharko luke eduki, baina gutxienez eta gure ikarpena izan da gutxieneko gastua berdintasun politikoetan izango da altuagoa orain artekoa baino. Berdintasunaren legearen bozketaren arira, Vox izan zen aurka bozkatu zuen alderdi bakarra, beste alderdi guztiak aldezko botoa eman zuten, ala abstenitu egin ziren, zenolako irakurketa egiten duzu? Politikan eta parlamentu gintzan abstentzioa normalean konsideratzen da babes neutralago bat bezala. Beraz, egia da, babes eman zaiola nolabait lege horri. Guk babes hori nahi izan dugu konkretua eta argia esandako guzti horiengatik hobetu egiten duelako lehen zegoen legea, eta guretzat ezinbesteko ziren aldarrikapenak diru gastua handitzea, sapa debekatzea eta beste gauza batzuk onartu egin direlako. Beraz, gure babes espresoa nahi genion eman. Honek ez du esan nahi legean gauza batzuk oraindik falta ez direnik, gauzak falta dira. Eta guk egindako beste proposamen batzuk adibidez ez dira sartuak izan. Eta esate baterako eskubide sexu eta ugalketarako eskubideak ez dira aintzat hartzen, biolentzia obstetrikoa ez da bertan sartzen. Badaude oraindik gabezi batzuk eta horregatik hain zuzen berdintasun legea onartu zen egunean berean guk aurkeztu genuen eta onartua izan zen baita ere legez besteko proposamen bat zeinean eskatzen duen sexu eta ugalketarako eskubideak bultzada publiko bat izatea. Besteak beste adibidez abortua galeraztea ez gertatzea gehiago Gasteizen orain dela aste batzuk ikusi genuena. Hau da, markesinetan, autobusen markesinetan propaganda egotea esaten zuena, goazen klinika, abortua egiten den kliniketara eta abortua egiten ari diren emakumeen aurrean salatu eta horien intimidadea urratu. Hori gerta ez dadin pausuak eman behar direla, hori onartu zen. Eta beste gauza bat ere, hemen Euskadin egiten diren abortuetatik 85% egiten da klinika pribatuetan. Eta horrek badauka privatizatuta dago abortua. Eta horrek ondorio asko dauzka baita ere. Eta orduan gure legez besteko proposamenean, legean sartzen ez dan gauza bat, baino legez besteko proposamenean bai, eta horri bultzadare mango digu beste hilde batzutatik, abortua klinika pribatuetan, ospitale pribatuetan ere egin ahal izatea. Besteak beste
abstentzioa, abstenitu egin zena izan zen Euskal Herria Bildu, esaten zuten lege ausartagoa behar zuela, batez ere zaintzaren alor horretan. Zaintzaren alor hori, berdintasunaren legean, zuek nola irakurtzen duzue, nola ikusten duzue? Bai, egia da lehen esaten zuen bezala, lege hau ez da guk izan bagendu legea, guk euki izan bagendu nahiko gehiengo parlamentario legea egiteko lege horrek ekiko lituzke gauza gehiago. Gastu minimoa handiago izango zen, zaintza sistema publikoa hor txertatuta egongo zen, violentzia obstetrikoa bertan egongo zen, sexu eta ugalketarako eskubideak hor ere araututa egongo ziren, izango litzateke legea handiago bat eta zabalago bat. Dana dela aurre pausu oso importantea da, eta horrek ematen diguna da bideak zabaltzen digu lanean jarraitzeko. Esaten nuen bezala, sexu eta ugalketarako eskubideetan guk zabaldu dugu hor bide bat, eta jarraituko dugu lanean hortan, eta zaintza sistema publikoa horretan baita ere. Eusko Legebiltzarrean ere, azken asteotan ari zarete eztabaidatzen hezkuntza lege berria, 29 proposamen zehatz aurkeztu dituzue. Zer moduz doaz negoziazioak egun hauetan zehar, marra gorririk duzue Elkarrekin Podemos aldetik? Guk marra gorririk ez daukagu. Guk badaukagu argi gauza bat. Eta bada gure hezkuntza sisteman badagoela arazo oso larri bat segregazioarena dana, eta segregazio arazo horrek lotura daukala, oso lotuta dagoela gure hezkuntza sistema bikotasun horrekin. Eskaintza eskaria baino handiagoa da, eta horrek ekartzen du segregazioa baita ere. Orduan guk hor badaukagu arazo larri bat, eta horri aurre egin behar zaio. Eta guk jakin badakigu, gu ez baldin bagaude akordio horretan, segregazioaren kontrako ituna eta eskola publikoaren zentraltasunerako neurriak ez direla itun horretan sartuko. Batez ere eskola publikoaren aldeko aldarrikapena. Beraz, hori oso garrantzitsua danezkero guk aldugun guztia egingo dugu akordio horretan egon ahal izateko. Horrek ekarriko duelako eskola publikoaren aldeko aldarrikapenen bat. Zuen proposamena da 75% ingurua izatea eskola publikoa, ez? Zergaitik portzentai hori? Portzentai hori, uste dugu portzentai errealista bat dela, posible dela, hainbat neurri segregazioaren kontrako hartzen baldin badira, eta beste gauza batzuk posible dela hori modu epe ertain batean lortzea. Edozein kasutan horrek guri permititzen diguna da mahai gainean jartzea eskola publikoaren hedadura besteekiko. 75 ez baldin bada eta beste gauza bat baldin bada, hori hitz egin daiteke, hori negoziatu daiteke, baina aldarrikapen argia da eskola publikoak behar dituela mekanismoak bere zabaltzea posible izateko. Superatzeko, gaur egun daukagun hezkuntza sistema zeinean erdia publikoa, erdia pribatu kontzertatua dan. Eta leku batzutan, Gipuzkoari begiratzen baldin badiogu, kontzertatua, itunpekoa oraindik handiagoa da, erdia baino gehiago hartzen du. Urrengo urterako matrikulari begiratzen baldin badiogu. Guretzat hori arazo bata, eskola publikoaren zentraltasuna ez dalako errespetatzen, eta gainera horrek segregazioa dakarrelako. Guk horrekin nahi duguna da gainen jarri hori, eztabaida hori. Hau, bikotasun maila hau, gainditu egin behar da, gainera honek segregazioa dakarrelako. Nola, zenbat hori da negoziatu behar dara. Eta akordio zabal batera iristeko aukera dagoela uste duzuen, momentuz ez dago akordio zabal hori, EAJ eta EH Bilduren artean badirudi badagoela nolabaiteko adostasun bat, baina gobernu bazkideen artean momentuz ez dago adostasun hori, nola ikusten ari zara egoera? Bueno, esan daiteke, orain momentu honetan bazkideen artean badagoela adostasun mailaren bat, guk ikusi genuenean ponentziak argitaratze zuen borradorea izan oso harrituta gelditu ginen, ez zuelako errekonozitzen, orain aipatzen nahi naizen arazo hau,
bikotasun erdiko proporzionaltasunari begiratzen baldin badiogu, honi ez zion kasurik egiten, inolako kasurik ez. Existituko espalitz bezala. Segregazioari ere oso aipamen abstraktua egiten zitzaion. Orduan, harrituta gelditu ginen horregatik, eta ez zirelako gainera aurreikusten neurri zehatzak, eta hori da guk aldarrikatu izan dugun beste gauzetako bat. Gauza bat lege bat egitea, hezkuntza lege bat, hori gobernuari dagokio bultzada ematea, gero parlamentuaren gehiengoak onartzea, zuzenketak, emendakinak nahi dela. Beste gauza bat da gobernu ekintza, gobernuak egiten ditu bere hezkuntza politikak, eta beste gauza bat da herri hitzarmen bat hezkuntzari buruzkoa. Eta herri hitzarmen bati buruz hitz egiten ari garenean, horrek nahi du esan, gobernu ekintzaren gainetik dagoela eta lege prozeduraren gainetik dagoela. Eta horrek eskatzen du guztion arteko adostasun minimo bat. Gero, hezkuntza politikak joango dira alde batetik, legeak esango ditu beste gauza batzuk, baina minimo batzuk adostu egin behar dira guztion artean. Eta minimo horiek adostean ezinbestekoa da garapen programatiko bat eskaintzea. Bestela, hitz generalak aireak ematen ditu. Eta behar dira gauza programatiko konkretuak gero kontrolatu egin daitezkenak, fiskalizatu egin daitezkenak, eta esateko gobernuari, edo datorren gobernuari edo datorren alderdi esateko, hau betetzen ari da, hau ez da betetzen ari. Miren Gorrotxategi, Elkarrekin Podemos iuren bozeramailea legebiltzarrean, mila esker gaurkoan gurera etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko solasaldiari bide emateko. Gaurkoan gurekin izango ditugu Alaitz Argandoña eta Fermin Rubiralta. Orain arte. Kaixo, Alaitz naiz, Neomak taldetik. Jarraian ikusiko duzuen bideoklipa gure lehenengo abestian bideoklipa da. Ilargi berriak du izena eta hoixe da hain zuzen ere Neomakitzaren esanaiak grekeraz. Esan dezakegu gure aurkezpen abestia dela, eta behin eta berriz esaldi bera errepikatuko dugu kantuan zehar. Ilargi berriak lagun zaharren ondoan. Urte askoz elkarrekin holtza konpartitu dugun 7 emakume, 7 lagun gehalako, baino proiektu berri bat eskaintzera gatozelako. Ea gustatzen zaizu. Txindartxuen loan Aurreko plazandren kopla dauzkagu ahoan Bideak doinuak daramatzagu kolkoan Ilargi berriak lagunzaren ondoan Bideak doinuak daramatzagu kolkoan Ilargi berriak lagunzaren ondoan La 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 la
Eta egunero legez, solasaldiari ekingo diogu eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Alaitz Argandoña, eguerdion. Eguerdion, leire. Eta bestetik Fermi Rubiralte, eguerdion. Ongi etorriak bioi eta noski nola ez Ukrainako gerrak gurera ekarri ere dituen ondorio ez aritu behar gara, izan ez bolo dabilen gaia da, gasak, petrolioak, argindarrak, inoizko presiorik altuenak izan ditu azken egunotan, azken orduotan, eta horren aurrean zer egin, gure poltsikoetan ez ezik izan ere, hainbat enpresari ere eragiten hasia delako egoerak. Niko Kuenka ekonomialaria izan dugu gurean eta horrela aztertu du egoera. Argindarra, hemen egon daiteke rekorrido pixkat, ez da, ibilbide pixkat. Espainiako gobernuak bere esku zituen ia neurri guztiak, ia munizio guztia erabili izan dago, azken batean zerga jeitsita, hortik ez dut ikusten ibilbide gehiagorik ez, baina hemen bai Europak egintzen dau, Bruselak egintzen dau zein den argindarraren prezioa ezartzeko sistema marginalista bezala ezagutzen dena, hau da, pulo hortan sartzen den azken energia iturriak marketzen duela prezio guztia, ezta? Kasu honetan gaza da, ziklo kombinaturako erabiltzen dena, orduan horrek altetzen dau. Aspaldiko eskaria da sistema marginalista hori aldatzea, ez finkatzea pulean sartzen den azkenengo sistemak, azkenengo produkzio sistemak prezio osoa, eta ematen du agian atea ireki daitekela. Horrez gain, esan beharra dago, beste aukera bat izan daitekela, CO2 isurketen eskubideen prezioa murriztea, horrek ere garaizitzen dolako argindarraren prezioa, baina, karo, hortik joko bagenu, aldaketa klimatikoaren kontrako borrokan atzera pauso bat emango genuk, ez da, beraz ez da erraza. Eta azkenengoa da, atzo Bruselak izan zuen, eta asteburutan ez banabil, Europako estatu buruak bilduko dira Versaillesen, eta hortik beste konponbidea etorri daiteke, baina atzoia Bruselak, zerutik jauzitako mozkinak bezala ezagutzen diren horiek, hau da, gazaren prezioagatik, askoz merkeagoa diren, produzio sistemen prezio esartze hori, noraiteko, mozkin horiek oparitzen dizkienak, horiek mugatzea, horiek moa bajartzea, eta hortik lortzen den duarekin argindarraren prezioa jistea. Hortik etorliteke konponbidea, Egoera honen aurrean, konponbide bila, Bruselak ere atea ireki dio nolabait elektrizitateari edo energiari argindarraren prezioa mugatzeari, galdera da zergaitik orain, aspalditik datorren gaia da hau, argindarrarena, egia da egunotan goia jo duela prezioak, baina... Nik hori, lehen hitz egin dugu, nor markatzen du zein den gaia, gaur hitz egiten ari gara Ukrainari buruz, pandemia jarraitzen du eta ematen du bertan bera gelditu dela, ze orain komunikabideetan edo kaleetan dagoen gaia da Ukrainarena, eta beste gai bat, hori, ez dakit, gelditu zala apur bat in-off, izan zen hori tarifazoaren kontua dela, eta atera ginen kalera eskatzen, hori instituzioek zeo zer egin beharko zutela presio hori murrizteko, ze azken finean pairatzen ditugunok izango gara herritarrok, eta enpresek, bai pandemia aitzakita hartuta, bai guda aitzakita hartuta, presioak igotzen ari dira, eta gainera entzun beharrekoak, Borrelek aurreko egunean esan zien, edo esan zigun Europa bizi garen hori, hori, jeitzi bero gaioa. Benetan zauz horretaz, Nikolako gauzak entzuterakoan lotza pasatzen dut. Hainbat kolektibo dauz, bai Bilbon, bai Euskal Herri mailan, bai estatu mailan imaginatzen dut eta mundu mailan baldarrikatzen hor instituzioek eskua sartu behar dutela, murrizteko enpresen etekinak, eta batez ere hori aprobetxatzeko hori transizio energetikoa egiteko, eta badirudi, ez dela hori mai gainean ipintzen dana, baizik eta komentatu dana, atzera pausoak egongo direla, hori konponbide berde bat topatzeko. Eta hori dagokionez, jakin ezazue, 26an egongo dela mobilizazio bat Bilbon, Arriagatik aterata arratsaldeko 6etan. Hori zebaitzu, Fermi. Ni bat nator hori zabaldu den berri batekin, badirudi Putin jasoko duela medikuntza Nobel saria. Ze bera izan da benetan pandemiarekin bukatu duen lehenengo pertsona. Badirudi, gutxienez informatiboki arrazoia eman beharko zitzaion, ez da? Bromak aparte, esan behar da, energiarena ere beste kontuak bezala interesen arabera
guztiz baldintzatuta dagoela. Alde batetik, baldin badago ekonomia bat Rusiatik etortzen den gazaren menpe ez dagoena, Espainiar estatuarena da. Ze hemengo gaza bereziki Argeliatik datorkigula. Beraz, ez dakitzelan energia, badakigu beste baldintzak dituela, eskaintza eta eskariarena eta beste kontuak aparte, baina teorian gaza zuen zergatik horren beste igo behar, hemen beste alde batetik, hau izan beharko zen, aukera oso egokia beste energia berriztapenak sustatzeko. Hala nola berriro ere, Iberiar penintzulan baldin badago gauza bat da eguzki energia. Eta oso urrun gaude adibidez Alemaniak dituen alde horretatik abantaila izugarria. Aprobetxa dezagun horren krisia aurrera eramateko, baina badirudi kriston zera irabaziak ez badaude tartean horrelako politika berriak esartzea imposiblea dela, ezta? Aukera ona izango litzateke zuk esaten duzun bezala, ez? Eta aurreko astean IPCCek ateratako txostenaren harira, ez? Dagoeneko klima aldaketak sortutako ondorioetako batzuk atzera bueltarik dagoeneko ez dutela, gaza, petrolioa eta erregai fosilak oro har alde batera uzteko eta energia berriztagarrien aldeko apustu hori egiteko, baina bidea kontrakoa dela ematen du berriro ere. Bai, nik uste dute aukera guztiak hori borrotara eramaten ditugula eta ez dugu aprobetsatzen. Nik uste dut pandemia garaian hainbat lehentasunak ikusi direla eta ikusten ari garena da ez goazela horiek betetzera, baizik eta beste batzuk. Dirua badago armak bidaltzeko olako uda batera eta ez osasungintza indartzeko edo zaintza arloa indartzeko. Nik uste dute aukera kaltzen ari garela. Orain helduko diogu militarizazioaren gai horri, baina horretik ere esatea ez nolako mezuak heltzen ari diren, 2 aste igaro dira Rusiak Ukraina inbaditzea erabaki zuenetik, esan dugu ondorioa dagoeneko gurera ere etorri direla, enpresa batzuk ixten ari dira, produkzioa eteten ari dira, eta honek guztiak kezka sortu du, noski, eta garai zailak datozela esaten ari dira, errepikatzen ari dira agintariak, baina eta berriro Pedro Sánchez hori esaten entzun dugu, baita ere Iñigo Urkullu lehendakaria. Ez dakit nola irudikatzen duzuen etorkizuna, izan ere badirudi gerra luzerako etorriko dela, baina enpresaren munduan ere kezka nagusi entzun dezagun Eduardo Zubiaurre, Confebaskeko presidentea Euskadi Irratian. Benetan maila oso arduragarri batera iristen ari dela, ezta? Atzo entzuten genien hainbat ordezkari industriali, gehien bat elektrointensiboa dira industrialioetako eri, altzairugintzan, fundizioetakoak, jasan ezina zala, pixka sufritzen ari ziran elektrizidade eta gazaren salneurriekin, ezta? Beraz, gehien sufritzen ari diran hoiek punto jasan ezinezko batera iritsi dira, baina eragina oso zabala, bai ekonomian, bai industrietan, baitare norbanakoetan. Esan bezala, adituek dioten bezala, badirudi gerrak luze irango duela, beraz ondorioak ere luzerako egongo direla, gure poltsikoetan nabarmentzen hasi ditugunak eta ekonomian oroar ere, nola irudikatzen duzue etorkizuna? Badirudi, gerra honen aldagai oso importantea ez da soilik defendatzea hemen Putinek egin dezakeen konkistak edo horrelako gerra imperialista baten aurkakoa, baita ere gerra ekonomikoa. Kuriosoa da, hemen komponente ahulena ekonomikoki ikusita horrelako gerran Europa da. Beste alde batetik, Rusia da gaz eta petrolio hornitzailerik importantenetako bat, beste aldetik estatu batuetan ez dago horren arazorik, beste alde batetik beti bezala edo ia beti bezala gerra bere lurretatik kilometro askotara dago jokatuta edo kokatuta, eta bitartean hemen ahultzen dena da Europako ekonomia eta are gehiago baldintzatua izateaz gain, menpekotasuna sortzen dela hoien gandik. Beraz, horren aldagaia oso importante da gerra honetan.
eta nik ez dut ikusten gerra laburra izango denik, ze ematen zuen hasieran zeran garatzen zela Rusiako estrategia militarra, baina badirudi prisa handireik ez dute izaten. Niri dena den lehen komentatu izan dugu hori mikrofono hori gabe, arraro egiten zaidala gerra honetan benetan zuntzipen eta ekimen gerraren kontuak edo irudiak ez ditugu ikusten normalean. Ikusten duguna da hori errefuxiatuen irudiak, defentsarako irudiak, baina bombardaketak edo tankeen zera hoiek edo abar ez dugula ikusten. Eta ikusten dugunean oso konkretuak dira, badibidez, zentral nuklear famatu hura, bota zutenean misil bat, por cierto, zuen kaltetu oso kaltetua izan zitekeen kontua, hau da redaktorean kontua, baina horretaz gain ez dugu ekintza militarrik ikusten telebistan, esan nahi dut ematen du, zentsu horretan garrantzia handia duten kontua da errefuxiatuena, eta badauka, zalantzari gabe, baina gero kontu militarrarena izkuetatuta edo ez digute azaltzen esan beharrekoa, ez da? Izan ere gerran, ere komunikazioak bere biziko garrantzia du, komunikazioak, informazioak, propaganda, egunotan ere herritarroi zaila egiten zaigula, jakitea zer gertatzen ari den zehazki, diferentziatzea, zer den egia, zer ez, nondik dator informazioa, zer da propaganda, guzti hori, lenguaia, zen nolako lenguaia, belizista erabiltzen ari den baita ere, ez? Bai, hori komentatu egin duguna, ez? Ze azken finean saltzen digutena edo komunikabidetan agertzen dana da errefuxiatuen irudia, baina nik uste dut trasladatzeko guztion ardurapean geldituko den gauza bat izango dela, eta nire kezka edo nire zalantza edo analakoa da zergatik beste guda batzuetan, beste konflikto batzuetan bebai errefuxiatu pilu egon direla, eta ez dute uki hauek daukaten ongetorrian, nik uste dut oso garrantzitsua dela hauek laguntzea, baina baita ere beste lekuetatik datozenak bebai laguntzea. Azken finean, hori, bombardeatuak izan direnak edo inbadituak izan diren beste herrialdetaz ez dugu hitz egin eta ez dugu hitz egiten, ze jarraitzen dute konflikto batean, eta honetaz zentratu gara, eta ez gara zentratu hori pasenolako mugimendu militarrak dauzen, baizik eta zenbat jende lagundu behar den edo lagundu behar dugun, eta nik uste dut bebai, horretaz bebai mai gainean ipini behar dugula, batez ere, hainbat tresna ipini direla edo hainbat ekintza mai gainean ipini direla, orain, zergatik orain eta zergatik haientzako eta ez beste guztientzako edo aldez aurretik zeudenentzako edo beste lekuetatik datozenentzako. Eta nik uste dut hori ikustea hori zelan Melillan edo lan saltoak dauz batzuk egiten eta beste batzuk etortzen direna trenaz, zergatik dauz bi errealitate ezberdinak, ez? Bi inbazioen ezberdin, bi guda ezberdin eta bi errefuxiatu ezberdin. Poloniako kasua zentzu horretan oso adierazgarria, orain urte bat izugarrizko oztopoak jarretzen zituen Poloniako gobernuak, Bielorrusiatik pasatzen ziren Siriatik zetozenak edo Turkiatik edo Greziatik zetozen errefuxiatuak ez sartzeko. Eta orain ematen du, Polonia dela asilo herririk zabalduena mundu osoan zehar. Hauek agian zera rubioak eta urdin koloretako begiak dituztelako. Eta hori alde batetik, niri harrigarri egiten zaidan beste kontu bat da, beste alde batetik, refuxiatuen irudiak ikusten ditugun ia bakarrak dira Poloniakoak, ez du ikusten Eslovakian zer gertatzen den, Rumanian zer gertatzen den, edo Hungarian zer gertatzen den adibidez. Beste alde batetik, Hungariako zein da gobernuaren jarrera ere oso ondo ez digute azaltzen. Alde batetik, Europar Batasunaren barruan arazoak izan dituenean, bere legedia sala eta sala badirudi parekatzen zuten Poloniarekin, gai honekin badirudi beste motatako politika da. Agian, askoz filo-rusar edo rusarzale gehiago zela Polonia baino, ze badakigu historikoki, Polonian rusofobia oso handia izan da historikoki, mendeak eta mendeak ditu horren jarrera, ez da? Eta ez dakit pentsatzen dut, zera honek
kriston eragina duela ikusteko Polonia aldetik gerraren ikuspuntua, eta ez, adibidez, Errumaniatik ez dugu ikusten ia zer gertatzen den hango errefuxiatuekin. Eta argi dago, adibidez, armen kontua, bai Errumaniak eta bai Hungariak uko egin diote armak emateari zera Ukrainiako gobernuak antolatzen duen erresistentziarako. Zan nahi dut. Bai, izan ere, Europar Batasunak esan duzuen bezala ezoizko mekanismo bat aktibatu du, Ukrainatik datozen errefuxiatu horiek behin-behinean mintzat hartzeko, baina zaila da esatea, ez, Europar Batasunak ez duela inolako erantzukizunik Ukrainako gerrarekin, jakinda gastu militarra ditu duela, jakinda armak ara bidali dituela, ez? Bai, eta horrek ekarriko dituen ondorioekin. Nik uste dute hemen Euskal Herrian bozkatu zen hori NATO ez, eta orain hor gauza hartuta, ez? Eta ondoria guztiok pairatuko ditugu. Eta beste gauza bat hori mai gainean ipini nahi dudana da, zenolako irudia daukagun aitzinetakoa ematen du, ez? Errefuxiatuak dira emakumeak eta dira umeak, eta hor gelditzen dira gizonak, ez? Erresistentzia egiteko, zenbat jende oso gaztea armatua izaten ari da defendatzeko Ukraina, eta bebai pentsatzea Rusiako ejertzituan dauzenak bebai izango dira gaztetsuak, eta bebai armatuak, eta ez dakit nola esan, batzutan saltzen digutena, ez dauka zer ikusirik gero errealitatean hor bizi izaten ari direna, ez? Eta kazetari batzuk emakumeak esaten dutela, harrigarria dela, emakumeen papera, ze hor oso emakume gutxi ikusten dutelako, eta bai jasotzen ari diren egoera dela eta. Armak bidaltzeko erabaki honekin eta beraua haren alde egiten duen jendeak ematen dituen argudioak nola ulertzen dituzue? Nik uste dut gerra honetako arrazoi nagusia oso argi dagoela. Rusiak bilatzen duena da, nolabait esparru defensibo bat, momentu baten, erasotua ez sentitzeko, edo sentitzen denez erasotua, edo izan daitekela erasotua, bilatzen duena da nolabait segurtasunezko esparru bat. Horren aurrean, nik uste dut, benetan, hori da gakoa, benetan gerrarekin bukatzeko gogoa baldin badago edo ongo balitz, nahiko erreza dala, neutraltasuna ziurtatzea Gorbatxovekin egin zen bezala Errusiari. Eta horretarako neutraltasuna izango litzateke OTANen konpromiso bat. Beraz, OTANek nahi ez badauka bere erru importante bat gertatzeko gerra bat. Are gehiago jakinda posiblea litzateke gerra bagenekien aspaldiko edo hasi baino aste batzuk lehenago gutxienez hilabete bat. Eta egia da ez direla egin konponbide demokratiko nahiko hori ekiditeko. Beraz, egin ez badira argi badagoela interes konkretu batzuk hori gertaz egin. Beraz, hori da lehenengo gauza. Beraz, kontuan, ze eskalada militarrarekin buka daiteke, ze gerrak denok dakigunez, badakigu zelan hasi, baina ez dakigu zelan bukatzen den, eta are gehiago noiz bukatzen diren, eta ondoriak badakigu norden kaltetuena, beti herria, laua. Zan nahi dut, honetan ez dago zalantzarik. Beraz, hor, atzetik badoz oso interesa handiak, eta badakigu ez dugu oso azkarrak izan behar, jakiteko nondik datozen, alde batetik eta bestetik, zera interesak gerra mantentzeko. Eta etorkizunean uste duzue beste herrialde batzuen interbentzio zuzena ikusiko dugula gatazka honetan? Zeharkakoa ez, zeharmekin, baina inote, adibidez NATOren interbentzio zuzen bat, posible izango litzatekela uste duzue, ala nordaki ez. Ez nahi zen sartzen ari hori esateko, nik ez dakite berak esan duen moduan, dinot, interesaren arabera ikusiko dugu nolakoak izango diren mugimenduak. Argi dagoena da, azken finean, inbertsioa hori bai armetan eta holan, orain dago guztiz, dinot, esaten dute behitu, inbertitu dugu honetaz, hau gertatu alzalako, ez? Eta niri hori bai kezkatzen nau, lehen komentatu dugunagatik, lehentasunak nik uste dut ez direla izan behar horrelakoak.
Eta noraino helduko den, auskalo. Bien bitartean, esan dugu, gizarte zibila da pairatzen ari dituena ondorioak, milaka eta milaka errefuxiatu, jarioa etengabekoa da, esan bezala baita ere, behin eta berriro errepikatu da, 12 egunetan, 14 egunetan, 2 milioi pertsonek egin dutela alde, bigarren mundu gerratik Europan egon den exodorik azkarrena, imaginatu, aurreko egunean, Naiara Gutierrez, errefuxiatuekin taldeko kidearekin hitz egin genuen, beraiek kontaktuan dira, pizkanaka Euskal Herrira heltzen ari diren pertsona batzuekin, eta hauxe kontatu zigun. Bueno, pentsatu behar dugu, Irazabaleko intze bertan esaten ari zuen bezala, ez zutela espero gerra hau, orduan oso nekatuta datoz, oso apurtuta bebai, atzeden hartu behar dute, egun hauetan oso arduratuta daude baitare, denok bezala ez dakitelako, ez dakigulako zer gertatuko den, zenbat lusatuko den egoera hau bebai, nik uste dutela, beste kontu bat daukatena hor bueltaka buruan eta ea epe luzerako ote den egoera hau beste krisi humanitario batzuek tamalez hala esan digute, hau ez dela egun batetik besterako kontu bat. Horri bueltaka moten baita ere arduratuta bertan geratu diren beste zenidengatik, hoiz izango litzateke pizkatxo bat egoera. Eta beraien egoera administratiboa zein den bebai pizkat kudeatzen, galdetzen, horren inguruan informazioa jasotzen. Hortxe Naiara Gutierrezek emandako informazio hori, izan ere heltzen ari dira, eta aurrekusi duenaren arabera Europar Batasunak behin-behinean izango dute behintzate urtebeteko aukera hemen Europan bizitzeko, baina zenolako lehentasunak izan beharko dituzten, zenolako harrera politikak eramango diren aurrera, hori guztia zehetzeke dago, alaitz nola ikusten duzu egoera? Nik uste dute hori bizi izan dute pila bat jende hemen Euskal Herrian estatuan, eta nik uste dut horri buelta eman beharko diogu, nik uste dute guda hitzakitzat hartuta hainbat lege aldatuko direla, azken finean nik uste dut aprobetsatuko dutela olako gauzak egiteko, igual Europa Batasunean edo dan alakoa, eta ikusita zenolako ongitorria ukitzen ari diren Ukrainiarrak, gian aldatu halko ziren hori, kanpotik datozenak, zelan hartu, zelan kudeatu, zelan egin, ibilbide luzeago, lana, zuk komentatu duzuna administratiboki, zelan sartu gure munduan edo gure bizimoduan, eta nik uste dut, hori, ateratzen baldin badu guda honetatik, eskertzeko azan, behintzat, baina guztiontzako, ez bakarrik haientzako, baizik eta hau balio baldin bada, hori ikusteko zenolako ongitorriak behar duten, zenolako beharrak behar dituzten, eta horri, erantzun bat emotea, eta nik uste dut hor bai inbertitu aldala dirua, eta nik uste dut hori izan beharko dela baita ere lehentasun bat. Nola aldatu denez, errefuxiatuen gaineko errelatoa gerra honen ondoren? Gure gizartea berdinkidea esan nahi baldin badu, berdintasunaren aldeko joera inolako susmagarririk izan gabe, egin behar dugu errefuxiatuekin. Errefuxiatu guztiak tratatu behar ditugu bardin-bardin, altuak zein txikiak, Ukrainiarrak zein Siriarrak, Afganistandarrak, moroak edota kristau ortodoxoak, errefuxiatu baten egoera txarra da, berdin da nondik datozen horrelako pertsonak dira, azken finean. Badirudi batzuk, maila ezberdinetakoak direla, honetan, badirudi berdintasunaren zera joera ahaztu egin zaigula, ez da? Ikusiko dugu egoera aldatzen ote den. Eskerrik asko Alaitz Argandoña eta Fermi Rubiral beste behin gurean izatagatik, eta jarraian eguneko albiste nagusia Carolina Suarez lankidaren eskutik ondizan. Kaixo lagunak, ni Miru naizi, hemen da Miru. Eta laizter, elkarrekin egongo gara, bai. Hemen da Miru. Ipiak, asmak, izunak, jolasak, denetarik ikusiko ditugu, bat bihiru. Hemen da Miru, saioan, laizter arte eta zoriontsu izan.
Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da